Aupa, itxuler, zelan zauzie, zenbat tempora pase tan aurreko bideotik. Uda pasau da? Pasau da. Holan? Pasau da. Eta iraian, jenteak zeriten da, youtuberrak zeriten da, youtuberrak egiten dabe haul bat. Nik, pertsonalki, asko ez dut ulertzen zelan jenteak kapasadan erosteko. Urtero, zeuser barrie. Eta orduen, gaur ingo dut haul bat, klaserako materialen haul bat, baina birziklatuen. Posible da? Bai. Lehenengo da behin, behar dugun gauza basikoena. Estutxea. Presioa. Euro bat 2 inguru. Material resistentea da. Eta honek irauten dutxuz minimo 6 urte. Beraz, euro bat 6 urtetan. Apunteu. Behar dugun, bigarren gauza. Boligrafo bat. Boligrafo bat, olako boligrafo bat mundu guztiek deko etxetik. Tapa barik bada, hobeto. Presioa. Esteko presiorik, base, etxekoa da. Boli urdine deko moduen, behar dugu bai, boli baltza. Propagandakoa bada, hobeto. Bebai, etxean, topetan dugune etxeko boligrafoa. Presioa, esteko. Super estiloso, super vintage. Eta faltetan da gorri, De toda la life. Hau da, de toda la life. Honek 3 boliek de toda la life. Presioa irurena, doainik. Hala, urrangoa. Boligrafoak badeko guz, bebai behar duguz, arkatxa eta atxingia. Arkatxa, nire bizitzan, ez dut arkatxik, satxera bota, gazteu egin direzelako. Eta uste dut, zuk bez ez dozu zela bota. Noizbait aukin dozu arkatx bat. Tamaino honetakoa. Noizbait, igual, behin. Unikum. Eta atxingien, maz de lo maz, borragoma. Noizbait bota dozu borragomari satxera? Ez. Borragoma guztiek eta arkatx guztiek iten dire galdu. Ba ez galdu. Ez galdu eta gorde datorren urterako. Holandeko tesnik arkatxak eta borragomak. Beste material beharrezko bat, batez ere gaur eguneko hezkuntzan, beharrezkoa deko pendrive bat. Pendrive bat, basiko, honen deko zenbat dekoz, 16 giga. Presioa, behin paketan dozu, eta jazta. 10 euro, baina, vintage. Pendrive vintage. Hau da, ez dutxu barru ondona. Zeu zer gehiago, gure batxozu sartu, ja hori direa pijoladak. Hori ja ez duzu behar. Beste zeu zer behar dugu, klaseak ondo azteko. Hau da, agenda. Beharrezkoa da agenda? Erabaki, pertsonala nik uste dut, baietz. Beharrezkoa da erostea? Ez. Ez teko zuen agenda? Ba ez leheretu. Horretarko dauz? Posit. Presioa, ez dakit. Gainera, sartuten da, perfecto. Beitu. Hala. Ya está. All in one. Eta listo, honegaz ja pagauz prest, klaseak ondo azteko. Zenbat diru gazte dugu? Ba, euro bat. 10 euro. 11 euro. Zenbat urtetan? 5 urtetan. 11 zati 5. 11 zati 5. 2,2. 2,2 euro 5 urtetan. 5 urtetan, igual materialak, ja 5 urtetan, ja igual aldatzen hasi barra delako. Estutxo adibidez, 5 urtetan, aldatu imara. Pendrive-a, igual bebai. Orduen, 2,2 euro urtero. Norbaitek espliko aldoste zergaitik jentea gaztetan dauzen. 50 euro urtero. Ez dut uletzen. Bueno, baitxulers, hau izen da dana, espero dut. Guzteu izena nire trukitoak, basikamente dana da, etxetik hartu eta ez gazte dirue tontokerietan. Espero dut kontuen hartu izena eta klaseak super ondo astea eta datorren nilean badakizue hemen egongo nazela barriro zuekaz. Agur baitxulers!